egun biralak, zigor. Posik. Bai, ostegunak, a ber, egia da, jokua ematen digutela, ze azkenean horre ekartzen ditu, hain viral iten diren, hain ezagun diren errezetak, eta, bueno, erresak izaten dira prestatzen, ikusgarriak, eta gainera bolak iten dira, eta Patri ordan bolak gustatzi zaizkio. Bola salea naiz, bakizu, Eta gaurkoan, ekarri ditut batzuk, oiaskoanak, eta betegarri xakin. Eta nola hitz egingo duzu? Berak hitz egiten duen azento berdinak? Ez duzu esango hola? Nik argentinar azentoa ez dakit imitatzen, eta egiten bot, ez du nahi erredikulo hait. Gainera, euskera zein eta argentineara zolan apurtxo bat arraro itxen da. Txe, oso erreza da, Bai, ikusten dutzut, hartotza sola. Hartzea da, nik esan, behin baino gehiotan entzun dut emakume hau, eta... Hola, gehiago ematen dozu gure lagun Alessandro? Alessandro izango zen horrela. Alessandro Italia. Horrela izango zen, eta holako gauzak eta egiten italiara. Bueno, gauzia da, chef argentiniar batek prestatzen ditxun, aragibola viral batzuk egingo ditxugula, eta aragibolak, kasunetan aragixa izango dela, oiaskoana. Botako zelan dan errezeta, bale? Ete oso ondo. Oiasko paparra ondo txikituko labanakin, eta gero espeziekin, arrautzakin, ogibirrinduakin eta gatzakin nahasiko. Bolatxoakin eta bolatxo bakoitzan erdixan urdaia azpiko zati bat eta gazta jarriko. Aragibolak plantxan ingo ditugu eta inja dauzenean gorde. Sartzakin berian ardo zurixa bota eta jarraian esnegaina, gazta krematxua, berakatz lehorra eta tipulina. Gero oiasko zatixak gehitxu eta 5 minutu kozinatuko arrozakin zerbitzatzeko. Beraz, lehengo eingot oinarro izan joango dan arroza. Bale. Eta gero ja, holan, izango dana ino da, izango da, hori txia. Holan, bitxixa dana da, berak ez dauela aragi birrindua erabiltzen, hau da, aragi xeatua. Xeatu iten duela, bera. Xeatu iten dau berak labanakin, da hori bebe aukeria badau. Hemen zigorrekin zitxun aragibola batzuk, azpizunakin, gogoratzen zara? Oso goxuak, eta bueno, horrek be izan zen azkenean. Bai, honek gaina, hori jasan, nik atalak eta egiten dituen, azkenean nahi nuen koska egitea eta hori, baina hemen ikusten da, benetan egiten duela da, holako, robotean sartuta izango bazan bezala, fin, gehiago esango nuke. Saiatuko gara. Ez dut jarri guran dudan berak egindakoa, baina agian, bera labanakin agertzen da, gero robotean sartzen du, birrintzen du, zabaltzen du, olaren gainean, da ero azkenean agertzen da, tas. Hori gertatzen da askotan, ez? Eitzen dozunean, ikusten dituzunean, errezeta viralak. Ikusten dituzula da, zelako erresa ematen da, ez? Da, behitu minutu baten ingau dana. Eta horrek azkenean daukalana, baina edizioan ikusten da dana, Patri, atzo esaten genuena, horre zena TikTokeko honek adimen artifizialak aurkitu dituen nola, ez diela benetakoak gero. Agian hau ere hor, ez dut esan nahi, labanarekin horrela mostea posible da, hain fin egiteko egia esan pasada pila bat eman behar zaizkio, eta hortik gaina, laban zorroz bat behar dugu. Edo bestela, holako robota txikixa holan txikitzekoa hemen txorien dutzen duguna? Nik itxuragatik emoten du robotean txikituta dola. Ez dut esan nahi hori izan dako, ez dira berak irulau pasada eman, baina egia da oso birrinduta ikusten dela. Nik nahi nuen holan biralerako hartu nuen errezeta bat zegoen, baina oso luzea egiten zen, eta hausien bi basarritar helduak, helduak ikusten da, ez dakit, 50 gora euskatela gutxinez. Eta, gu bezala. Aitor bezala. Alberto baino gaztexo. Ez Alberto baino zarra, hortik. Kontua da gertzen ziela, eta egiten zuten, baita hori, oiaskoarekin errezeta bat, eta gero, alberginiak hartzen zituzten, eta horrekin krema saltza bat egiten zuten, alberginia eta tomateakin da. Eta horre ere berdina, guztena, labana ez, holako, ez dakit, jiu-jitsu espada batekin, eta agertzen ez, mosten, eta ikusten da. Nikolan, ningot. Pure bat. Bai, oso ondo. Eta oso ondo, bai. Itxatxiko da. Bai, ez da. Bai, gaina gero, arrautza botako diozu, ez? Hori da. Botako diozu, orduan, ez da probleme. Eta ura irakiten, beraz, gatzabe bota hotzat, eta ona? Arrosa. Luzea, ez, kasu enten baita? Bai, luzea. Aurretik naukan paketia. Guk hemen dana berzikatzen du. Eta azkenean, errezeta hauek badira holan, ez? Aproitxatzeko errezeta bat, ez? Hau da, aragibolak, lehen aragia gutxi pixkate izango zuten, gaina normalien bakizu, aragibolak eta iteko atalez
hain xamurrak ero onak erabiltzen dira, eta hor, gero zer gehitzen zen? Ogia gehitzen zitzaion, ogi lehorra horri izaten zenuen, lusatu egiten zenuen, gero arrautzan bat eror zenuen, arrautza botatzen, horrek heldu, eta gaina, eraberean, lusatu egiten du. Barazki batzu botatzen zen izkion, orduan, lehen agian, aragi hori zenukan 2 pertsonan dako, eta hori, gehi saltza, gehi guarnizio moduan, pataten bat, ero zerbait jarritia, ero arrozak aurko moduan, hori ez da ikusteko besteik eguneko menuak baino. Eguneko menuak jartzen dut zuenak, lupia edo holan entrekota gutxi dauz, ontxe. Aragisak saltzan eta honek bolak eta lusatze dituztenak, azkenean horre bai, etekin ekonomikoa bie daue, eta eguneko menua bada gauza bat, formula holandala merkia. Orduan, aprobetxatzen dabe, holako jakisak itxeko. Hori, lehen, bi jan beharren balau jaten dutela. Eta honekin, lusatu egiten duzu dana, eta, oin gainera, esan dagoa. Eta goxo gainera, ez da... Bai, ez da esan nahi, hortik, etorri dela errezetak oso, nik suposatze dut, gauza asko bezala, paella eta bezala, ez? Paella izango zen, arroza eta eskura zeukatena, barraskilloak, lau barazki, untxiren batero harrapatzen bat zuten, untxiero etxeama zaukaten, hori ere barrura, eta venga. Lehengo paellak egon nintzen irakurtzen, itxen zituztela arratoiakin. Arratoi berezi batzuk, ezien hemen. Arratoiak erodiango berezi, hango urmaeletan da egoten direnak uste diela. Hori da, eta arekin itxen ziela, eta jendia oso harritxu da, zen alen bidauen arratoia ekin da. Bitxu garai hartan, eta arratoiak zen da, aragi garbisa zan, etzan arratoi bat, ez dakit horre sabor artean da ibiltzen zana. Beste kultura batzuetan, untxia jatea iruditzen zaio moduen astakeri bat, ero beste batzuei saldia jatea, ero, guk hemen esaten, hori gauza kulturala dira, gaur egon, gertatzen dena, ez? Badakigu gaur egun gauden munduan daun jende guztiarekin, eta jaten dugu moduan dekusita, hau, luzerako ez da, eta horra ari dira, hemen itzein izan dugu, ez? Bintzat, baimenak eta eman dira, irinak eta hauek insektuanak eta hori erabiltzeko. Gaur egon, nik horatzen ez, 2013an izan lehen notizia, hartuta, eta holan, zelula, hartuta animali baten zelulatik, hasiko ziela aragi egiten, aragi artifiziala egiten, hori gara orduan, esate zuten, orduko teknologiakin, eta 2013an ari nahi zitzen, oso garestia zala, oso garestia zala, eta ezingo zala hori aurrera atera, baina gaur egun, ikusten diote etorkizuna dukala, gaur horri aurreratu indira, eta hortan, eta hori horre egongo da. Teknologia garatzen doian einean, hori dena bebai, merketu itxen da. Niak horatzen az, behitxule lehen, etxietan eta egoten ziren, honekin, home cinemak eta, Bai, erostezuela jendeak, ikusteko DVD-an ikustea, eta gero olako dorre batzuk altagozak eta olakin, ez? Nire haitxa da musikan oso frikia. Eta gustatzen jako dana gainera entzutia oso ondo. Eta bere egunean erosi zaben Home Cinema olako bada, ez da ikostako zan. Garai hartan asko. Garai hartan asko. Eta gero ikuste dituzu eta gaur egun, inobezek ez dauka Home Cinema, eta ointxal dituzu, 2 pesetagatik erosi. Orduan, atarazi genian teknologia punta-puntakoa zan. Gero, hori, ez dakit. Ni pixka zuen zarraua naiz, eta gure etxean izan genuen musika dorrea, nun zegoen, diskoak jotzekoak, gero bi kasete, horra ziginen, grabatzen gure mixak eta grabatzen hasi ginen. Zuzien grabatzeko lan, neska bat nahi zinunean konkistau da, CD bat grabatu dut lan. Gu kasetera pasatzen ginen. Eta, karo, kasetean, gu big boligrafoak kotxean beti eramaten ginen, zegero, atara zuten, gu gaur egun abestiak saltatu iten dituzu. Garai batean, nik izan nuen kotxean kasete bat, radiokasetea, zeinek aurrerantza ematean, detektatu egiten zuen abestian noiz bukatzen zen, eta aurrengoan ematen zizun. Aurrerantza guten da, berak geratzen zen. Bestela joan barzinen, aurrera bota, entzun, ez hau ez da. Aurrera bota, entzun. Modernidadia. Hori izan zen, gara hartan nintzen, nire furgoneta horia. Eta gaina, radiokaset hori, gero CD-ak etorri ziren, eta, hasieran, nigoratzen eskorri gaiteun joan, eta CD-an katxarro zen, Olako katxarro bat eben zintzilik, eta radiokaseta Wallman famatua,
hemen eramaten genuela, pisatzen zuela, bueno, gerriko bate jarri behar zen duen, bestela galtzak bera erortzen ziren, eta gaur egun, zer dauzkagu, 10.000 abesti olako... Bai. Ezer da? Horrek MP3ak eta egoten zienak zila olako arrautzatxo bat. Baina hor zemak aitzen ziren, 15 abesti edo. Gero asmatu zituzten honek karratuak, nik banaukana bat, ze iramaiko paritxu inzotzien, eta berak etzauen erabiltzen, eta hortan igual kaitzen ziren, ez da, 60 jo zinen, bueno, zure lagun artien arrakastatxuena. Eta gaur egun pentsatu duzu, 60 abesti bakarrik, jo, eta gaur mobilean, ba... Dena. Danetik, ez daukatzu danetik ez dena. limiterik. Dena daukazu, dena nahi duzun guztia, eta kontua da, lehen abestiak osorik entzuten genituela, eta bain ja jendeak entzuten du, eta ja, ez da, denboraik ez da, jende asko saltatu iten du. Artistak eta esaten daue, ja ez da bela jendeak diska osua entzuten, baizik eta igual, aldatzen dituzte, bi abestiolan oso famatu, eta gura entzun da, listo. Denborak aldatzen doaz. Hemen behin baino gehiagotan esan dugu, baina, bueno, oitxubiko, zorionez betiko errezetak hor espero du, mantentzea hor betiko errezetak, Eta hor, bueno, nik, ez dakit ustiko didasun, ziur ez duzula jakin hau, gomendio batzu jarri izkio Julenek hemen aragi bola hau egiteko garaian. Bai? Bai. Baina berritzaileak dira. Berritzaileak sekula hemen txorienen ez ditugunak egin. Inoiz egin badeuko, eta gehiago esango dizu, betaurreko dunaik galdetzen badegu, berak holan izango du, ez egia da, sekula ez ditugu egin. Baina aragi bola asko inditzugu. Bai, baina teknika honekin ez, hemen Argentinarrek gero botatzen dio, hor daukazu, ogi birrindua, hori botako dizu. Ba ez, hau sartu da olako sukaldari goi mailako, bueno, munduan Michelin izar gehien dauzkan sukaldari baten gomendio jarraituz, esaten du, arek aragi bola egiten dituenean, ogi mamia esnetan bustitzen duela eta gero hori botatzen diola. Bai, benetan. Bai, benetan, horrekin xamurragoak geratzen omen da. Ba, antza, sukaldari horrek, hori ikasi zuela, txoriene izeneko programa batetik. Julentxo, nora da gaude begira? Esne mamitan guk, zenbat inditugu? Dozenak eta dozenak inditugu, eta beti normalian, ogi mamia esnetan guztita. Eta gero beste gomendio baita. Esan? Gero, hemen saltza egiteko garaian, hemen gorritzen dituzunean, gero ardoa botako dio eta altzatu ingo dugu horkoa. Hor geratzen diren, suku guztiak eta. Hori bai, gaur egin bio? Gaur egin bio, gaur bakarrik, oin arte ez dugu inzikula. Hori da, azkenean, lantaldean izatean norbait olan kastia dana, eta zukaldi hori, guk parre batzu, egia esan, olako gauzak irakurtze ditugunean da, parre gure sartzen zaigu, eta esateko, ze hona. Muxoa, Julen, asko maitxe zaitu, Engo itxugu, jarraituko aragi bolak itzen, gutxinaka ikasteko. Ni bentsen abil, hau lana latza, Eskerra genuen, berak egiten duena, hortu errepe, irudia holan agertzen zara, eta gero, holan xatuta, eta robotak genuen, eskerrak bakarrik paparra bat jarri dutela eta ez dutela bi jarri. Papar erdia. Papar erdia egisa da. Papar bat, ez, hori da erdia. Paparra nerreixa, paparra bularra osua da. Baina, oitxuriagatik. Eta, hori, eskerrak hartu dutela bakarrik erdixa, edo satitxo bat, ze bestela, bikin, ontxeziko gara bigarrenaken. Hemen, beste osaian artean, berak ere sartzen du, berakaz lehorra, o baratxuri lehorra. Nik, esan beti, ez daukat etxean, ez daukat baratxuri lehorrek, ez daukat oitureik erabiltzeko, freskua erabiltzen dut, eta, omen, nik guk ekarri izkizu, nik nolain, etxean eikia badao, ze badao jende bat, olako baratxuriak, olako usak erostea ero, aukeran, nahi hau duela, berak eitea ero, eta etxean egiteko aukera dago. Nik banekien, olako lehortzeko gailu batean, honek desidratatzeko direnak, bestela etxean labiak 40-50 gradutan jartzen baduzue, ordu luzez utzi behar da, zue jun begiratzen, honena xerra finetan moztu, eta gero utzi hor 40-50 gradutan, bestela hor, nik xerra finetan 100 gradu, 125 gradutan jartzen baduzu ordu terdian lehorra egon arte, gero da atera, eta ostutzen danean, utzi ostutzen, ikusiko zuen, lehorra da, nolako kafia edotzeko lako batean, birrindu eta zuen etxian egindako, baratxuri lehorra badaukazue. Eta gero erabilera, baratxuria erabiltzen da moduan, denetarako esatu dute berdinerako, baina nietzako saltza berde bat. Horrekin, ez da berdina. Horrekin ez dauka zer ikusirik. Ez. Lortu dugu, txikitu dugu, aragi dana, lehena
lehenin joguna, fina batarako zan, eta ja bukaerakoa basati lodixautan, pazientzia kontuak. Patri, baina hor saldu, bako ze saldu behar duzun, ez? Horrela nahi nuen. Nahi nuen, gero koska itean pusketa batzun nabaritzea, eta... Ez pazientzia kontuatik izan da. Bale. Eta hemen daukau, berakatza eta tipula lehorra. Bai. Ona bilak nahazitza. Dauzkau bai, hemen piperautza gozoa. Bale. Kasunetan, oreganoa bai, gehitxuko zau. Eta, esan dakoa, ogi birrindua, 3 koiaraka da. Eta gero, ezetasun apurtxo bat emoteko, naiz eta aragixak badaukan, gehitxuko zau bai, arrautza. Eta, hasiko gara, honen aitzen eskua sartzen. Bai. Eta, nazten. Eta gero, hor bitxea dena, bai, ez ditu, ez irinetik pasatzen, ez frigitzen ditu, bere hortan, sartagi batean, eta gero, saltza errez bat, momentu batean, ez? Hori da. Ez barazkirik ez ezer, Bai, bitxiena da, hori, mosten dagoela eskuz, eta gero sarteutzala, gazta puxketa bat, eta urdai espiko gozi puxketa bat. Bai, bitxea da, ja ikusten da urdai espiko laukitan daukala moztuta, gero sartzen dio barruan, eta, aukera hemen, esan dakoa, beti esaten duena, Olako urdai espiko gozi beharrean, urdai espiko nahi bozu erabili, gaztak ere, beti aukeran olako bat ondo urtzen duena, baina idia zabal gazta batero sartu nahi badiozu ere, sartu diozue, hauntzana... Eta hementxe, egisa da, betxu, ondo biltzen dela eta ondo itxasten dela, baina, irina aputxe bat saltzen batzazu, lehortu ingo da, eta igual, hauetu ingo die bolak. Baina, gero hauan honek izango dira askoz xamurrauak. Bere zuek erabaki, ogi birrindu kopurua edo irin kopurua nahi dozuna sartu. Momentoz nik, holan, da ontxe ingo itxugu bete. Oso ondo. Ze presiotan salduko itxu honek merke, ez, Patri? Saldu? Bai. Ez daukat intentziorik saltzeko, baina igual sobra oitzen bada taperren bat norbaitzen nahi badau eraman. Baina, rasioa... Rasioa, zen 5 eurotara? Herri, ez nola beraztuko zau lan. Ustakit. 5 eurotara, lana dauka, Patri. Gaur egun bakizu generoa, janaria... Baina lagun presioa da. Hauei. Hauei doinik, hauei ez, lantaldeari ez. Ez, nik gaur ekarri izan munduko jakirik garestienak. Osaia, jakia, bera. Produktu garestienak. Boiurra txuria. Bai, boiur txuria dago, garesti... igual garestiena boiurra txuria izango da, oin dago, badao garestia hauek. Bai? Bai, oin dago, zenbatean dago, 2.000 eta 6.000 bitartean. Kiloa? Bai, karo, noski. Igual boiurra... Ez, kiloa. Unitatea edo. Kontutan izan, lehenunean atzo angurria aipatu genuen. Bai, angurrixa ez da garestixa. Nola ez. Los japentutan. Densukeko angurria... Densuke nun dao? Japonian. Japoniako Hokkaido uartean hasten da bakarrik barietatea hau, urtean 1.000 baino ez daude, eta handik, bakusen balioen bakoitzak. Angurri bakoitzak. Angurri bakoitzak. Haundixak izaten dira 1.000 ez 10.000 di. 10.000 bakoitzak 250 euro. Aleak. Angurri batek, eta batu erotan ura da, bai, agur oso garestia. 250 bakoitzak. Bigarrena, hau Japonian. Baina ze, gutxi dauzelako, o... Eta, ez dakit, ekoizpena berezia izango du, ero egia esan gehiago ez dute ikertu, baina ja presioarekin horrekin gaturez. Holan, labur bilduta ekarri zut. Gazta hau, nik laukitan nabil gazta holan sartitzen, eta ontxurdai espikoekin berdina ingot, 5 eurotan, puxketa, eta bitxu zego. Oso ondo, bale. Ez da askor da intzeri, Ondo jateko. Japoniatik ze osai gehiago, Patri? Oso ezaguna. Arrainen bat. Wagyu, aragia. Wagyu, aragia. 1.000 euro kiloa. Hor, segun ze ataldan, Behiaren ze ataldan, baina, Azpizunak eta horrek. Baina, bakiz hori, koipean marmolatu daukana nola jatzen den, erdi txuria eta, oso... Ikusgarria. Hauan desegiten da, bere Japonian. Japonian jarraitzen du. Japoniakoak, aberatxak egingo die. Matxutake onjoak. Matxutake onjo hau, bakarrik, pinu batenan azpian eta jaiotzen da, 1.000 tona urtean bakarrik ekoizten dira, eta presioa ez dut aurkutu. Baina, sukaldaitzan oso presiatu dira, eta oso garestia gomen dira. Gero, altzeak, animalia, altzeekin egiten den gazta.
Gazta bat egiten da horreiken? Bai, hau egiten da bakarrik, Suediako Moose House baserriak egiten du bakarrik. Parregarriena... Bakarra dienak egiten, aprobetxauko dabe. Altzea gesten, hau da, esnia batzen, Bai? 2 ordu tardatzen dituzte bakoitzakin. Nune? Claro, horregatik balio du, 1.000 euro kiloak. 1.000 euro kiloak gaztanak? Eta horri zer da? Ordizin, gazta erdi, 6.000 eurotara pagatuta izan da. Baina hori marketing kontua. Gernikan eta gukolan saltzen den bengo azoketan da presio, atzoko presioetan saltzen da hori. Ontxe dau, hor Suediako txorien, eguardixan, bakizu Euskal Herrian da, munduko gaztarik gaiztiena. Hor da indut, gazta erdiagatik. Bueno, behitxu, eskuak umelduko ditut, zigor, ze esku guztixekin erresagoa izango da manipulatzeko, edo lixoakin, ez? Hemen txartuko dugu. Eta bolatxo bat itxeko intentzioakin, zapatu ingo dugu, eta jarriko gazta laugitxo bat, urdai azpiko egozibe bai zatitxo bat, eta ingo, aragisa, olaxe bildu. Ontxe, olixua badauka hor, eta joango gara, hori, aragibolak, plantxan eiken. Oso, no? Ikain. Bueno, jarraitzen dut, horrekin jaz, zerbait azaltzeko? Ez, ez dago ez behar azaltzeko. Lana eta lana. Vale. Bueno, honen lagungarri moden patata batzuk. Bai, patata, garrosa... patata garestixa die? Garestixa. Ez, mutil, patata beti izan da zeo-zeolan errixumearen zat, merkea... Nungo patata, Japoniako patatak? Ez, hau da bonote patata. Hau, patata hau ungarritzeko prozesuan, bueno, algak sartzen dituzte, zulo egiten dute, gero alga saltzen dituzte barruan, eta egiten da, honek, zapore gazi berezi ematen dio, eta urtean 100 tona baino ez dira ateratzen, Noirmoutier uartean Frantzian ekoizten dira. Eta zenbatian, nene? Kilo batek 600 euro. Horako tortilla patata bat itxerik, Eta baina itxaski zaporeak, baina izango zen itxaski patata tortilla, eta danak itxago egostakit, horako gambak ero barruan erizatearo, ez da egit, kutxinez abakanto bat, ez, patatak inda bakarrik, baina izan dengo zulu aitean, botatzen dituzte algak, eta ongarri moduan hori erabiltzen da, eta itxaski zaporea, baina nik esan dut, hau, Euskal Herrian ez du inok frogaen, nahi dut izan, hemen guk alga bauzkau pila bat, ez, ezin dugu hartu eta hemen patata landatzen ditugu, oso ona gaina. Ezin hartu eta froga bat iteko, ez, hartu? Zuk emon ideia jendea, ze ontxe bitxu, gazte askok, hori, nahi daue loterixa irabazi, edo diru askoin, holan, ez, loterixakin. Ez, bitxu, negozio ideiak hemen botatzea itxugu, eta bitxu. Bueno, beste bat daukau, beste bi geratzen zaigu, boilur zuria izan dugu, bat, oso zaila da lortzen, da hori, bueno, nik egia da, jasotzen dudala, astero, horrelako web horri bateko informazioa, eta hor bidea saltzen dituzte pertsikoak eta holakoak. Eta horri iristen zait, boilurra zen batean dagoen, eta egia da, zuria, normalean 2000-tik gora beti dagoela. Beti dago 2000 eurotik gora. Hala ere, oso gutxi erabili behar da, oso gutxik zapore handia ematen du. Horretan, hemengo gure boilurrak ere, beltzak, zapore ikusgarri hauka eta pixka botatan nahikoa. Bueno, hor dago beste bat, harima kabiarra deitzen dela, Kaspiar itxasoko beluga txuri, beluga albinoak dira, hortik hoien arrautzak dira, hoien kiloak 16.000 eta 25.000 euro bitarte balio du. Ez da gutxi. Bai, eta gero hau bereziena oso bitxien gozaizu, ez dakik jendeak olako gauza jaten dituzte, deitzen dira angulak. Angulak daude, oin bertan 1.000 eurotan dago kiloa hortik, eta hori Euskal Herri inguruan da hor jaten omen dira, eta horrek 1.000 eurotan, horren, guk ere guretxean, hemen gure gandik hartu, badukago alako, goi mailako, goi kalitateko produktuak, eta esaten dute gauza asko, gero eta gehiago izango dira, desagertzen jungo direnak. Igual, hori, jakinda, zigor, nik pentsatzen dut, igual, razionen den presioa esan dut 5 eurotan. Betxu, igual itxotena da, boiurtxo bat edo biatu, olako patata batzuk, eta igual garestixa eingot saldu. Aukera badaukazu. Momentuz, betxu, denbora bat emongot pentsatzeko, denbora horren bitartian, buegatuko itxutara gibolak, eta torriko gara bueltan saltzea iken. Eta erabakiko, bia segeixa botatzen dut zagun honek. Boilur pixka botatu lan gainetik, ezer, pixkat 5 euro gehiago dira. Bai?
Hola, izaten, jatetxetan askotan aukera goten da. Menu berdina, barazkiak salteatuta. Boilur, 15 euro, esate bat, Bai. Boilurrarekin, 20-25. Holan segitxuen padukot, hipoteka orduan? Ero ez. Lan azpimar. Pentsa ezagun bai. Hemen gure aragibolak erdi prest, hemen hasi da betu gazta bat. Bai. Gazta bat holan ataratzen, beruakin ja urtuta daula. Eta hemen sartakinean, dakogune ez hor, aragixen arrastuak eta, altzatuko ditugu. Ardo txuriakin. Ardo txurixakin, bai, 1 mililitro, eta goin atarako ditugu. Ondo. Gaur, ostegun birala ditugun hontan, Bai. Gaur egon gazteek eta dana behiratzen dute, sare sozialetan daulan, da hor Urumea baserriko honen Xabier eta Unai Martiarena nahien web horri ero ekartzen dizut. Hau daukate YouTubeen da Instagramen, beraien gauzak ero zintzilikatzen dituzte, eta adie dena baserriko kontuak. Ez dira unekoen baserritik bizi, euskaten dana hori, hori esan behar nizu zuretzako gaina, zeda azkenean... Hortuko lan trukoak Nola landatzen dituzten, ez da, patatak eta ikusten dira, gero, behiei jaten ematen. Lehenko eta behin, patatan landatzen nik ikusi dut, julen entzago ikusi dut, ez da gizzer da, beraiek onartzen dute, jarraitzen dieten gehiena, kaleko jendia dela, beraien dago azkenean, mundu hau pixat aparte geratzen dana, eta Euskal Herri batean hori esatea gaur egun iribitzen pixat, ez dakit, ez? Beti ulertu izan dudelako gu nahiko naturarekin ero baratzerekin lotuta gaudela, baina ez da horrela toki guztietan. Esne gaina eta gazta krematxu. Oso. Eta ontsi ingotena da, tipulina hau mostu lan zati txiki-txikitxotan, eta gehitxu. Oso ondo. Hori, eta nola jarraitz jenteak, idazten dien pila bat, eta nien justo, patatara egiten dute, egia esan, hola, Antonio humoretsuan hartuta modu, patata berriro landatzen, Patri, berak egiten duena, hor bide hortan ez egin bezez. Solako zulua patata landatzeko, ez da nik inoiz ez dut. Zulua ondixak itxitxuzte? Eitzen du, zulo bat, guk etxian patata egiten dugunean, beti luzetara txurrakin etortzen gara, lurra baster batera, zero menditxo bat egin behar da, eta holako kanal bat egiten da eta eroan patatan erdia jartzen dugu. Honek, egin du zulo bat, petroleo ez da agertzen, ez dakit zegatik. Ze jarraituko baluke beste pixka bat, ziur... Sakona egiten dago. Sakona? Igual hori da, geotermia da nahi dagoelako. Momentu batean uste dut esaten duela, fosilen bat aurkitzen dugun hemendik. Nik uste dut erdi bromatan dela. Eta ero patata hartzen du, eta zati txikitan nik hori, ez dakit, sei ataletan ero mozten du, patata txiki bat, eta hori nik ez dut inoiz ikusiko, gure etxean erdia. Basartzen du, gero, patata beti menditxo bat egin behar zaio, menditxo bat egin dira, eta humorearekin hartu behar da gauzak, eta ez da izan, eta behira gure patata nola azten diren, da gero, ikusten da moduan nik uste dut, egiten dituzela nik esan bezala, ez? Gehienok egiten dugun moduan. Eta, porruak egin da, sistema berdina ero, eta hor kontatzen dute pixkat, beraien egunerokotasunean zer egiten duten baserrian egiten dituzten lanak, eta agertzen dira momentu batean behiei ematen, kriston traktorea dukate, traktorea, deskapotablia handia, eta agertzen dira bedarra ematen, eta ez daizu gero nola da hastakak ero zerbaitero, ez dakit ez duen azpian jartzen kobe ero guaigu, orduan, hau da, behiak egia esan gainetik behiratu dute, ez dut holan. Ez du behiratu, baina, ez dakite behiak ero, kobeko behiak ero ez dien erolakoen batero. Bitxorrek etxe barrein ditunak ez dia... Bitxorrek daukana bufaloak. Bufalak. Bufala dauzka, mozzarella iteko. Bitxorra dauzka, mozzarellak, eta kontuz bufalakin, Bagizu, oiotokia defenditzeko, oberena, antzarra. Eta zuen lurzaiak eta zelaiak eta defenditzeko, bufala. Ze bufaloa daukate, malaletxi bat? Ni kontatu dut. Malaletxia? Bideoa grabatzera jo nintzen, txorienen botatzeko, zeitzei nuen horren inguruan, da Alberto zesan zian. Zigor, ezin dira zu lortu bideo bat bufaloena? Zigor juntzan, zelaian sartu zan. Zelaian sartu zan, mutil hori kanpotik itxen da. Bai, urruti zeuden. Urruti zeuden. Nik beti behi eganatarik nik ez dagoen, beti ondoan da behi ekendu eta alde mendik, nik enekin bufaloko lako mala hostia zeukatenik. Orduan, etorri ziren, baina ni gana korrika har guztiak, hiru zeuden, baina, guztiak, eta bat oso handia zan. Niretzako danak handia, baina bat, bereziki handia zan, eta, ez dizut esango nire 100 metrotako rekorra inuenik, baina
Gertu, bai, itxitura pasatzen, olako abileziakin, jente gutxi egingo zuen salto. Bueno, Zigor, hementxe, botatzat tipulina, barkatu, eta hementxe jarriko ditugu aragibolak. Aragibolak, claro, guk kosina ditugu kanpotik, baina oiaskoa da. Eta adibidez, txalakin itxen baditugu, eta barrutik apurtxo bat gordintxo badauz, berdin da. Baina oiaskoenak bai egon bidela ondo egositza. Orduan. Badakiz hori kulturala dela. Bai, badakit. Baina kultura eta nire gustukoa hori garrantzitsua, egia da, oitxura dukagula guk ondo, eta hor badago sukaldarien bat, induela ja sushien bat, oiaskoa, eta karpatxioa oiaskoarekin baina. Bueno, zeba. Oitxura da, patre. Nazka emango estan. Ez dakit honei koloretxo bat edo bai emango zagun, ze txurixa eta txurixakin, ez dakit politxa geratuko dan. Berez, hau kosinatzen dan bitartean, erabakiko dugu, eta erabaki improvisatuak beti txorienen, hontxe deskubrituko dituzue. Ikutu gorrixka hau, dator, ze tomate birrindua bota dutza azkenean, tomate frijitua barkatu, apurtxo bat, biko jaraka da, eta horrek eman dutza azkenean, kolore laraina eta saporian bebai igerriko da. Zebitu, hau, oinarri xan ointxe, jarri dugu, arroz apurtxo bat, apurtu ingo, arroz luz apurtxo bat, eta txurixa zan, eta saltzia bebai olan txurixa, txuriegi, ez? Txuriegi, ez? Eta jarriko itxugu razioko, iru. Bai, ne guztot iru, arrozakin da, ondo. Irukin ondo, ez da? Bai. Saltza apurtxo bat oran gainetik. Eta, listo. Hauek dira, gure oiasko bolak betegarriarekin. Eta betegarria urda espiko eta gaztana. Muntxatarako, moztuko bat erditik? Bai. Ia gertzen dan? Agertu berrok. Ero zer da, bate sorpresekin duzu kabe? Ez. Bai. Tor. Ingo dut kamarai. Ibi jardien, saltza pixat. Hemendik, Martiaren anaiei parkamena. Bideoan, katxondeoan ari dira, eta egiten dute jendeak esaten dien moduan egiteko. Beraiek, nik esan bezala egite dute, baina da katxondea, zuloa nahi zuen, zuloa hemen da. Hau dibentzuteko zan. Ostra, taper bat utzi dazu, Martiaren anaiei bialtzeko. Bai. Trukian, emoten bosko eurak patatak, eta landatzen badaue honek patata itxaskixenak, Betu, ideia badaukazu hor, eta ero aberaztu ingo zate, ero ez. Beti bezala lana dago, eta ni oin lanean jarriko naiz, eta horlako, beste bideo viral bat ekarriko dizuet. Gaurkoan, bigarren errezeta moduan, horrelako bihurrikeri batekin gatoz. Eta hau izango da, moldeko ogi cordon bleu. Cordon bleu deitu diote, imaginazio handia eman diote. Betiko sandwicha izango zan moduen, baina, frigituta, beraiek aire frigigailuan ite dute, baina gu gaur. Esateko, jente asko esatik, guk ez daukagunok aire frigigailua, labe airearekin, ero beti bezala frigitu. Eta nola ingo duen erzeta hau? Oso erraz. Moldeko ogia arrabolarekin lizutu, eta gero barruan urdai espiko gozia eta gazta jarri ondoren, beste moldeko ogi bat gainean jarri, eta moztu. Arrautzatik pasa, gero ogi birrindutik, gero natxoak birrindutik hortik pasatu, eta oliotan, ero labean frigituko ditugu, erraz. Baina horrek ez die natxoak, Zigor? Zer da ba? Iñakiak. Nacho zer da, Iñaki euskeraz? Bai, hori zaten da Ignacio Tidotor. Bastakine, nitzerraki. Ogi birrindu erabili alditu honek gusanitoak erorrek litxarkeria hoi edienak, harto malutak hau egeko saltzekoak, Iñakiak, kasu hontan, eta hori birrinduko ditugu eta hortik pasatuko ditugu, baina bueno. Ez que algortan taberna baten atartzen daue Iñakiak gaztarekin. Bai? Eta horrela, bale. Ez da nire gauzia izan. Beti ikasten da. Esan dakoa, arrabola bat hartu, eta horrela, moldeko ogia pixat, fin utzi, eta
kordonblea ditu diot, eta kordonblea da, ze azkenean, bueno, xolomo ero xerra erabili beharrean, hau izango da, kanpotik jungo da, eta gero barrukoa, betegarri bat, hori. Urdai espikoa, eta erraldoiak ingo genituen, dituko genieke, honek Asturiaseko katxopo, baina hogi xerra hundiekin indakoak. Eta betxo, badau, desberdintasuna, ogixen artean, egoten bada, moldeko ogixen artean, are gehiago, ze normalian, ez dakit inkesta bat ez duguin, baina uste dut portzentaia handixak erosten dagoela supermerkatuan, moldeko ogia. Bai. Eta oso desberdina dela okindegi bateko moldeko ogi artisauakin, ez? Desberdintasuna handixa dau. Okindegi bakarra zautzen dut moldeko ogi egiten dut. Bakarra? Bakarra. Nire inguruan bakarra. Nik bi ezagutze ditut, normalian nik erostoten lekuan badau, ez daukat oitxurarik erosteko, ze nik moldeko ogia. Ez, gure txena ez da gustatzen. Inoiz ez daukat, nik besta, gozo egia pentsatzen jat, baina egisa da supermerkatukoak, edo industrialak alegia, baukala ospin pila bat. Hau gertatzen da, ze azkenean moldeko ogia etortzen da plastikoan bilduta, horrek esetasun pila bat ematen datza, eta azkenean, onjoak, ugaltzeko errestasun gehiago, orduan hori ekiditeko sartze dutzie ospin pila bat. Ospina oazido, ez da zer da negia esan, baina badaukate ikutu... Eta usainak atzera itxen dutzu. Nire okindegi xan, nes nerian, baizik eta nik erosten duten lekuan, badaukie moldeko ogisa, eta oso ona, baina niri gustatzen gehiago, ogixan testuria kurruskari eta... Ez da kikia gustatzen jaten. Eta hori galdu inda, okindegi xetan ez da badaukitzen hainbeste, azkenean oitxuria bebai galdu inda ogisa egunerokotasunean erostekoa. Jendiak ontsoia ez dago egisa hainbeste erosten. Geisha bitzen dago supermerkatuan erosi, horrek erdi egositxa dauzenak. Kalitate txarreko ogisak. Nik nahi dut astian behin erostia, nik astian behin erosten dut, hori izostia, eta bihardan egian ataratzea, txar bat erostia baino egunero. Ja, hori bakoitza libre dela jendia egiteko, eta hori da, eta batzuk hartzen dute, esan dako azuk horrek, erdi egositako ogiak, egin berria dauzkatela horre, okindegi ez diren tokietan, eta beruan jate, eta ikusgarria, oso ondo, sorionek oso. Ni hemen montatzen nahi naiz, lehenengoa berakiten du gazta, urdaiazpikoa gazta. Nik indu bat gazta, urdaiazpikoa gazta, hau da, urdaiazpikoa gazta, urdaiazpikoa. Eta gero, horako molde batekin, ero edalontzi batekin, moztu. Nik berez hau laukitan ingo nuke, dena erabiliz, ez iskina hauek botagabe, hori da. Eta azkena berdin ingo du. Gero, birrinduko ditu gure Iñakiak, eta hori izango da, pasatuko hortik kurruskari utziko digutenak, eta arrautzati pasa ondoren, frijikin ditu gure txian, lehen torradak, esne torradak egiten genituen moduan, hartu, eta arrautzati pasa, eta listo, irinetik eta pasatu gabe. Bueno, ontxe mongu beste albiste bat, saioa bukatuko dugu, gaur ostegun bidalak ditugula gure artean, ingo berba, zeo zerri buruz daukala mugikorekin zerikusixa. Eta behitxu indago ikerketa bat, eta 18 eta 34 urteko gaztiek, euneko 33ak itxen dau lo 7 ordu baino gutxi hau. Euneko 43ak bihar dau kafia holan ondo esnatzeko. Eta larriena edo niri bitxina pentsatzen gatena, nik inkesta ingo lagunen artean, zehen hor gabiz, 33-34 urte bitartean da, larrai pentsatzen jat, euneko 83ak behar du pantailan bat, mugikorra, tableta, edo telebista, lo egiteko. Euneko 83? 83ak. Eta bestela ezin du lorik hartu. Zera. Baina justo, nik telefono ez da eraman ez dut egin novela. Nik eraman ze horre normalean alarma jartzen dut, baina oitxura hori ez da ukibier, azkenean pantaiak itxe oskuna da, loa kendu. Eta gero, oso larritxa bai, medikuek adierazten da biena, lorik ezin da benez hartu, ze pantaiakin dabiz, gero, jende geixauk, atze ditxu loitxeko honek pilulak, eta eskatze ditxu horrek. Bere ez gabizolako, ez dakit, errutina baten sartzen oso txarra. Ez da inun izan zen, eta entzun hori, albiste moduan ematen irrati batean entzunuen, ez da, Espainiako irrati batean zada uste. Hori, sintonizatzen nahi zara eta anuntziatzen, lo hartzeko hartu zazu ez dakize pilula, eta gero eguna indartzu hartzeko, beste ez dakize pilula daukala, maka ez dakizer da, hola.
Hola nibili behar, da, ja, hortako, gero, ez dakit, bat xixaiteko, eta beste bat bai. Baneako pilulak hartu beharra. Gomendatzen dana, zentzua aukitzia, eta da, kontzeptu bat ontxe berrinik, oin dela gutxi entzun nauena, da, loaren higienea. Eta loaren higieneak orduan esaten dago, betxu, oheratu baino, 2-3 ordu lehen hau, aukibezula, bizitza lasaia, hau da, hori argisa kontrola hau, ez, iluntasunean egon, alik eta hori erosuen sentitu, lasai egon, hau ez dakit, telebista ozen jarri, edo ez dakit berriketan ibili, kirolik be ezein. Bai. Beratzi terrixetan bukatzen bozu kirola iten, 10etan, ez zara deskantxurako lan adi-adi egongo zara ondiokan, nahiko bixi. Gure programarekin lotuta, ezin dagoen, ez da ere afaldu eta zeituan lotara, hor komeni da, hor digestio bat egitea, eta ja lotara jutea hori, hortara, lotara. Horregatxik, gomendatzen da goiz afaltzea, eta gero errutina lasaigarri bat jartzea. Hemen Julenek gomendaduzku urrengo jarduerak. Segundo bat, urrengo jarduera pasatu baino harin hau, gure borobilkia hauek, gure kordombleak pasatuko ditu arratzatik, ogi birrindua, kasu honetan Iñakiak birrindutik. Harto birrindua. Harto birrindua, olegia. Eta, frigituko ditu, sartai batean, esan dago, berak egiten du aire frigigainoan, baina, neka aldatze aldera holan pixkat, eta zuei, holako gaiuek ez da euskasunentzako, betikoa frigitzen. Komendia, Patri, bota. Jarduerak. Jarduerak, hori. Hausun hartzea. Irakurtzea. Nik hori irakurtzeko, behitxo oitxuria baukat. Otoitz egitea, oitxur horia galduin jot. Kremak aplikatzea, musika lasai entzutea. Kremak? Kremak ematea, holan, ez dakit, dutxara joan, eta gero maskarilla emon, krematxuak, eta horre lasaitu itxen dutzula, eta hori ona dela. Eta hori, musika lasaia entzutea. Nin bakizu nulo kartzen zure bikotearekin hitz egitea, baina ez pantailan artean da ibiltzea. Ni bakizu nulo kartzen naizen askotan, ipuina kontatzen. Bai. Hau da, semei ipuina kontatzen nahi naizela ikusten dute. Nabaritzen du lokartzen nahi naizela, eta ez daukala zentzurik esaten nahi naizela, eta bapatean entzuten da, aita, ha! Eta esnatu iten haute, eta hor jarraitzen dut ipuinarekin, beraiek, ero ni lokartu arte. Guk gomendatzen dugu, pantaiak mugikorranak ez, baina, telebistanak ikusten mozu, Denak orokorrian, eta hori jendeak, gelan telebista daukatenan izen egin. Nik, hori, ez buru esanka ikusten, baina, Ez da, sekula auki, eta guretzako beti danik izan dela, telebistan kontua eta familixan ikustekuana. Hau da danok elkarrekin, astelenetan batek aukeratzen zauen, aste hartetan ez, ezin nik ontxe hau gurot ikusi da holen egoten ginen. Ze suertea, guk bi kate bakarrik eneuzkanek gure garaian, eta altzatu inbarzan ez da telebistarean, bat bia bakarrik, hori bakarrik ez zuen, hori egia da, gure etxean, zan inbarzala nori tokatzen zitzaion, txandak egiten gendun, hombre, manduana etzego, nordalen zan altzau, eta venga, anuntzioak egoten ziren, gaur egun anuntzioena jende astutzen ari da. Ikusi izan bebai, jendia basauela azkarra da olako makiltzar luze batzuk, itxen zitxula da, tak, hor sofatik aldatzeko. Horrek izan ziren lehengo manduak. Bai. Saioa bukatzen nahi zegu utzi dira zuen, hauek frigitzen, gero, hemen, zukaldeko papera jarriko dut, atera horra, eta zerbitzatuko, ez dauka, beste misterio ikonek. Patri, eta bideo betan zeiten da beti? Kras. Jak, hemen daukazue, gure ogi mami, ogi kordenblea. Itali? Sandwich perejitua. Hau da, hori da, eta hemendik, urte betetze festetako eta ideia bat, gurasoak, itzazuelako zerbait. No. Oso kasat guantikoa. Hene. Harto ikutua bauka, oso goxua. Eta bixar dagoeneko ostirala aldu da. Haine, badator. Eta gube bai, etorriko gara, bi erreztakin. Hori da.